Gernika-Lumoko herriko bidegorriaren helburua da udalerriaren erdigunea auzo periferikoekin modu jasangarrian lotzea. Horrela, hasi dira bizikleta bidearen trazadura berria eraikitzeko lanak Mestika Basotik Santa Luzia auzorainoko ibilbidea luzatzeko. Proiektuaren helburua txirrindulariak eta oinezkoak modu seguruan mugitzea da, bizikletentzako bidegorria 350 metro lineal handituko da, beraz kilometro bat eta 25 metroko zirkuitua osatuko da. Trazadura handitzeko obrak 24.553 euroko aurrekontu izango du, hilabete inguruko epean erabilgarri egotea espero da. Eraikitzeko asfaltozko material aglomeratu gorria erabiliko da. Bidegorria udalerriko puntu gehiagotara zabaldu ala, udalak 30 kilometro orduko abiadura muga esarri du inguruan, bizikleta bidea herriaren fisionomiak ematen dituen aukeretara egokituz, oinezkoen bizikleten eta ibilgailuen artean adeitasunez partekatu ahal izango diren hiri espazioak sortuz.